Hemen gaude berriro, oraingoan eduki digitalak sortzeko pilula bat emango dizuet. Aurreko bideoan ikusi gendun bezala, promozio kanpaina bat prestatu genuen, hortik eslogan bat atera genuen, eta zein izango zen promozio kanpainaren kronograma, eta oraingoan egingo duguna da irudi bat sortu. Dendan ipintzeko, promozioa aurrera eramateko eta baita ere sare sozialetan erabiltzeko. Orduan, lehenik eta behin egingo duguna da irudia sortzea, ChatGPTen, esango dugu sortuko dugula kartel bat. Sartuko naiz ChatGPTen, DALL 3 da argazkiena, bidali dit ChatGPTera, esan dit probalen ChatGPT esan dut, eta emango dioten permanecer con la sesión cerrada. Orduan, lehenik eta behin, prompta pentsatu beharko dugu zelan egin, ezta? Esan dugu izan behar dela argia, ondo azalduta, laburra, eman behar diogu rola, testu inguru bat eta gako hitzak. Lehenik eta behin esango diogu salmenta, oraingoan izango da kartel bat egingo digunez diseinadore grafikoa. Orduan, diseinadore grafikoaren rola hartu. Txurdinagako den liburu eta eskolako materiala saltzen duen denda baten promozio kanpaina bat diseinatu duzu eta orain kartel bat behar dugu kanpaina hori aurrera eramateko. Bai, dendan zein sare sozialetan. Testu ingurua eman diot, ezta? Orain, esango diot, hau izango da alde batetik rola, esango diot, nori zuzendua dagoen. Kanpaina, motxilak saltzeko da, eta gure bezero potentzialak, umeak eta gurasoak dira, ezta? Segurasak dira erosten dutenak. Umeak aukeratzen duena. Bestalde, testu ingurua egokitu dugu, rola emon diogu, esan diogu zer nahi dugun, eta orain esango diogu kanpainaren eslogana, esan dugu zela, motxila berria, abentura berria. Kakotzen artean jarriko dut. Motxila berria, abentura berria. Abentura berria. Orduan. Esango diogu zer nahi dugun. Irudi bat sortu. Kartel bat esango diogu, ez da soilik irudia, bai? Kartel bat sortu, non eslogana agertzen da, eta baita ere hurrengo mezua. Nahi dugu ere agertzea txurdinagan erosi, txurdinagan erosiz, auzoa indartzen duzu. Eta orain esango diogu argazkia zelangoa nahi dugun izatea. Edo kartela, bai? Argazkian motxila baten, irudian esango dut, kartelan, bai? Kartelan bi esloganak agertu behar dira eta motxila baten argazki
erreala, bai, nahi dugu argazki erreal bat. Gero hemen, esan aldiogu ere, zeo zer gehiago nahi dugun agertzea, ba, mai bat, edo ez dakiz zer, edo ume bat, edo ez dakiz zer. Ni momentuz, esango ikusiko dugu, berak zer ateratzen digun, bale? Horrela, honekin, prompt honekin. Bale. Formatua, irun egin dit oso ondo, nik ez diot esan, baina ondo legoke promptean ere hori jartzea. Bale, azpititulua, txurdinagan erosi zauzen da hortzen duzu, koloretsua, aurrei zuzenduta, oso ondo hemen Motxila berria, abentura berria, oso ondo. Bale, dendaren izena, helbidea eta ordutegia, eta ikono txikiak, bitu ze ondo. Bale. Hau zeo zer fiktizioa denez, pues dendaren izena ez dut sartuko, baina hauek datuak ere eman beharko genizkioke, bale? Urrengo pausa, Motxilaren argazkia erreala, bale. Momentuz ez daukagunez, nik esango diot egiteko. Ez diot esan aurretik ere, baina garrantzitsua da formatoa, bale? Orduan esango diot. Zuk asmatu Motxilaren argazkia eta JPG formatoan eman. Eman kartela, bai? Aber, zer gertatzen den. Bale, honek pizka bat tardatu dezake. Bale, hemen ja esaten digu saioa hasteko. Orduan, hasi beharko genuke saioa, edo bestela, beste ikasle batek saiatzea beste ordenagailu batetik. Edo saioa, hasiko ginateke, zentruak ematen digun e-mailarekin, bai? Ez ikasle bakoitzak badauka e-mail bat zentruak ematen diona zentruko gauzak erabiltzeko, zentruko lanak egiteko, eta horrekin esango genioke sartzeko. Vale, a ber, txarango dugu, berriro ere eman behar diogu pronta. Aurreko ezaugarriak sartuta kartela hau egin digu. Eta egia esateko ez dago txarto, baina ez du ematen denda bateko promozio baterako, ezta? Orduan, igual egin behar duguna da irudia zelan nahi dugun gehiago zehaztu, ezta? Irudiaren prompta orain gehiago zehaztuko dugu. Orduan, ze gauza auki beharko genituzke kontutan irudia hobetzeko, edo? Ba, esango genioke. Irudia argazki oso bat izan behar da, non neskato bat bere motxilarekin agertzen dan denda baten barruan. Ze gehiago esan aldiogu, ba, agian estiloa ere, ez? Argazkiaren estiloa ere, pizka bat findu dezakegu. Orduan, zer gehiago jarriko genuke? Adibidez, argazkiaren tonoa alaia izan behar da. Ze gauza gehiago sartu alditugu. Pues ezaugarri fotografikoak, plano, ze estilo nahi dugun, argazkiaren tamaina, adibidez, argazkiak kartel osoa okupatu beharko du. A2 batean imprimatzeko. Adibidez, formatoa ere, JPG formatoan nahi dut. Oingoan ez dugu, ez dut ja rolaren sartu goian dagoelako. Ze gauza gehiago sartu dezakegu? Inguruan zer nahi dugu, esan dugu denda baten egotea, eta, pues ia honetan zer gertatzen den. Horrela, hau guztia sartuta, gauza txukunago bat ateratzen digun.
ateratzen zaigu pizka bat eskatu dioguna, ez? Denda baten dagoela ematen du, baina orain ez zait asko gustatzen letrak zelan geratu diren. Orduan egingo duguna da argazkia deskargatu eta beste Canvara eramango dugu. Eta Canvak emango digu aukera, ematen badigu hemen sortzeari eta argazki bat igotzeari, gero Canvan usar en un diseño nuevo es editar la imagen. Eta hemen egingo duguna orain da, pues letrak aldatu, esango diogu. Zelan egiten den hau. Estudio mágico, quitar fondos ez, edición mágica. Bueno, egin dezakegu ere, baina ni printzipioz nahi dudana da letrak aldatzea. Orduan, aldatuko ditugu letrak. Captura de texto, ez dit hartu ala zer. Abre el diseño en otro pestaña, ez dit hartu bai. Orduan hemen egiten duena da, testu guztia nahi dugu aldatzea. Eta ja hemen, pues esango gendun, letra hau ez zait gustatzen. Aukeratuko dugu beste bat. Vale, Baby Jonesez, adibidez hau, pentsatuko dugu, zein gustatzen zaigun gehiago, pues hau, play, tal. Bueno, ez zait gustatzen, begiratuko dugu beste bat. Hau, ere ez da asko ikusten, egin dezakegu igual ume baten letraren modukoa, edo kaligrafia letra, edo bueno, hemen bilatuko genuke ze iruditzen zaigun interesgarria. Pues adibidez hau, pues hau hartuko genuke, baina kolore ze gustatzen, jarriko diogu gorria. Venga, gorria. Igual beste forma bat eman nahi diogu, edo fondo bat, edo ikusiko genuke, edo txertatu nahi ditugu ere Facebookeko logoa, eta pues hemen ahalko genuke ere txertatzea elementu ezberdinak, edo aldaketak egitea, eta honek ematen digu ja aukera manipulatzeko, ez? Erramita ezberdinak egiteko, gainean margozteko, igual ditugu ere elementu ezberdinak, pues adibidez hau dago WhatsAppa o telefonoaren logoa, jarri genezake hemen eta gero hemen dendaren telefonoa, edo, bueno, iarekin ere ematen digu aukera gauza ezberdinak egiteko, Canvak. Ikusten badugu, hau ez digula konbentzitzen, eskritura magikarekin eta hemen ere egin dezakegu argazki bat zerotik egitea. Bai? Adibidez, hemen aukera ematen digu ere Canva konia. Orduan hemen ere egin genezake zerotik eginda deskripzioa ChatGPTen egin dugun moduan egin genezake eta konparatua zein den gehien gustatzen zaiguna. Eta bueno, hau da guztia. Venga, eskerrik asko.